Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zurekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz, jainko jauna, jaintzi gaitzazu zure semearen bihotzeko indarraz, eta sutu haren sentimenduez, haren irudiko eginik, betiko salbamenean partaide izan gaitezen, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Apokalipsis liburutik. Ona zer dioen amen deritzanak, testigu leial eta egiazkoak, jainkoak egindakoen sorburu denak. Ara, atean nago deika, norbaitek nire ahotsa aditu, eta atea irekitzen badit, harenean sartuko naiz eta elkarrekin afalduko dugu. Garailea nirekin eserieraziko dut nire tronuan, ni ere garaile atera eta nire aitarekin beronen tronuan eseri nintzen bezala. Belarririk duenak entzun beza, espirituak eliz elkarteei esaten diena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun saldoa, jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Larre gurietan etzan arazten nau. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharretan. Ur bazter lasaira eramaten nau, eta indarrak dizkit berritzen. Bide segurutik narama bere izenari ohore eginez. Jauna dutartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna, zurekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek adibide bat jarri zien ikaslei, begira piku ondoari, edota beste edozein zuaitzi. Kimu berritzen hasi direla ikusi eta besterik gabe badakizue hurbil dela uda. Era berean beste gauza horiek gertatzen ikustean jakizue hurbil dela jainkoaren arregetza. Benetan diozuet, gizaldi honetakoak hil baino lehen gertatuko dira gauza guztiok. Zerurrak igaroko dira, baina nire hitzak ez dira betegabe igaroko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, Jesusek gonbidatzen gaitu garaietako zantzuak, garaietako zeinuak, nolabait ere ikertzera, egiari jatzera, adi egotera. Horregatik esan nahi digu nola guk batez ere hori basarritan, mendin eta nekazaritzan eta abeltzantzan eta aritzen diren pertsonek ezagutzen dute natura. Eta ohartzen dira, ze egualdien duden, ze aldaketak, ze halako zeinu horiek ezagutu daitezke, eta garai hartan esan genezake, seguru asko gehiago, beharrezkoagoa zelako, gaur egun halako predikzio eta baditugu, eta aski da mobilia behiratzea, edo interneten, edo periodikoan ze egualdi heldu zaigun. Baina, esan genezake, lehengoek eta ezagutu izan dituzte, eta hori da Jesusek esaten diguna. Hor, mundu hontako eta naturaren gora berak eta ezagutzen dituzuen bezala eta ohartzen zeraten bezala gauza bera errealidade espiritualetaz. Baina batez ere gauz bat dauke gogoan Jesusek, edo nahi du guk eukitzea, bere bigarren etorrera, edo baita izan daiteke munduaren bukaera, edo izan daiteke norberaren biziaren bukaera. Adi egote hori, ez ikara edo bildurra sentitzeko, ez halako sufrimendurik jasateko. Ez du holakorik nahi Jesusek, guk sentitzea
ikara edo guk bildurra edo gaizki pasatzen ez duelakorik nahi. Beti pakea, konfiantza, sentierazina izan dizkigu, baino baita ere gogoan izan ezagula zertarako gauden munduan, zein dan gure bizitzaren esan nahia, eta batez ere berarengandik gertu egoteak ikaragarrizko mesedea egiten digula, guri eta gure ingurukoei. Jainko aita errukeitzua, guretzat duzun maitasun neurrigabean zure seme bakarra eman diguzu ezin esan ahalko ontasunez. Egizu arren, arekin guztiok bat eginik eskain dezaizugula opari egokia Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, maitasun harri-harriak eraginik, gurutzera jaso zutenean, bere burua gure alde eskaini baitzuen eta bere saiets irekitik odola eta ura isuri zituen. Handik sor zitezen Elizaren sakramentuak eta gizon emakume guztiek salbatzailearen bihotz irekira bildurik pozik edan zezaten salbamenaren iturritik. Horregatik santu eta ingiru guztiekin batean goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zerurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinesmenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goa jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsieri jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure arreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezu erregetza, zure ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuegin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor, zuen etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure maitasunaren sakramentuan parte harturik jauna, zure arrukiari apali deika gaude, lur honetan kristoni judiko eginik zeruetan haren lagun izatea irits dezagula errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituaren bedinka zaitzatela jainko guztionunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren batean.